Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur otsailak 16 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Oiane Mendizabal izango dugu Arantzadi zientzia elkartetik datorrena. Eta hau, Astzizko Termait erromatarrak aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Joseba Ezeolaza egongo da Comisiones Obreras sindikatutik datorrena. Eta hau, Nafarroan emakume eta gizonezkoen arteko soldata arrakalaren inguruan egin duten txostenaren inguruan hitz egitera dator. Baina, honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1903 urtean, Kubako gobernuak uhartean Amerikako Estatu Batuetako ontzi base bat esartzea onartu zuen. Urte batzuk geroago, 1918an, Bartzelonan, Joan Miró lehen lanak aurkeztu zituen Galerias Dalmaun eta kritika gogorrak jasango zituen. Egun berean, baina 1923an, Alemanian, Krupp enpresak diesel motorra jarri zuen martxan. Eta bukatzeko, 2005 urtean, Kiotoko protokoloa jarri zen martxan eguratzeko berotegi efektu gas kopurua estabilizatzen ahalegintzeko konpromisoak hartuz. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Larun batean, alde batetik, Harri Salda izeneko antzerkia Iruñeko baluarten. Harri Salda etxetik ihes egin eta ezagutzen ez dituzten lurretara iritsi behar duten pertsonei buruzko antzezlana da. Bere herrialdetik ihes egitera behartuta dagoen neskatua da Alma. Zerua kometen ordez, hegazkinez josten dela ikusten baitu. Bidaia luze baten ondoren, leku ezezagun batera iristen da. Itxuraz, hango jendeak denetarik dauka, baina inork ez dio ezer utzi nahi. Arratsaldeko 6:30 sarrerak 10 euroan. Bestetik, motxila 21 elkartasun kontzertua egongo da Toten aretoan, Atarrabian. Palestina eta Txernobilera helaraziko du motxila 21 taldeak prestatzen ari den elkartasun kontzertutik eskuratutako duten dirua. Artista ezagun ugari igoko dira oholtzara. Demolde Quartet taldeko Joli Paskualena eta Iker Uizi. Zetak taldeko Peio Reparaz, Komako Brigu Duke edo Drogas. Kontzertua Totem aretoan izango da arratsaldeko 7:00 aurrera eta sarrerak salgai jarri dituzte dagoeneko. Azkenik, Mendillorriko Zibiboxean 6:30 7:30 Basoa izeneko txontxongilo obra egongo da. Uxue kezkaturik dago, bere amonatxoa itzaltzear baitago. Basoaren sakontasunean murgildu nahi du, bertan bizi diren izaki magikoen bila. Ziur dago haietako batek lagundu ahalko duela. Basoan sartzen doan heinean, natura geroz eta misteriotsuagoa izango da. Bertan topatuko dituen pertsonaiak magikoagoak eta haiengandik jasoko dituen ikaspenak sakonagoak. Hala ere, azkenik, Mari, naturako erregina, aurkitzen duenean, bilatzen ari dituen erantzunak uste baino xumeagoak direla ikasiko du. Baita bere amonatxoa inoiz ez dela itzaliko ere. Basoa ostotza itxiko natura baino gehiago da. Zuhaitzak, izaki magikoak, bertan bizi daitezkeen esperientziak, dolurantz doan barne bidai baten elementuak dira. Nola azalduko dakioke heriotza.
Etorri ahal izateko 5 urte baino gehiago izan behar da eta heldu batek lagunduta etorri. Sarrerak 3 euroren truke, aurrez izena eman da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, 45 eta 59 urte bitarteko adintartea da ugariena Nafarroako biztanlerian. Foru erkidegoak 600 eta 78.000 biztanle baino gehiago ditu, INE-ren arabera. Migratzaileak 18,8 dira. Argazki nagusian, traktoreak martxaren buruan doaz armadaren etorbidetik igarotzean. Titularrean, landa eremuak, landa mundua bizirik mantentzeko laguntza eskatu du. 8.500 pertsona inguruk babestu dute nekazaritzaren oraina eta etorkizuna defendatzeko Iruñean egindako mobilizazioa. Eskuineko titularrean, minbizia gainditzen duten adingabeen 75%ek ondorioren bat dauka. Honen beheko berrietan, alde batetik, Altsasuko 32 urteko langile bat hilda Portland zementuetan. Bestetik, indarkeria matxista eta sexuala urtean 5.000 milioi kostatzen zaio estatuari. Jarraian, prezioek gora egin dute Nafarroan, 2,9 urteko urtarrilean. Bukatzeko, Israelgo armadak ospitale bat eraso du Gaza hegoaldean, 25 eguneko setioaren ostean. Diario de Navarraren argazki nagusian Iruñeko Gaztelu plaza atzo. Hau izan zen manifestazioaren azken puntua, eta 8.500 lagun inguru bildu ziren, Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren arabera. Titularrean, Nafarroako landa eremuak bere etorkizunaren aldeko aldagarria egiten du. Milaka lagunek manifestazioa egin zuten Iruñean, gaurko gobernuarekin izandako bilera erabakigarriaren atarian. Honen beheko titularrean, Nafarroako garraioak etorkinen baimenak bizkortzea eskatu du, gidariaren gabezia arintzeko. ANTek ohartarazi du profesionalen falta larria dela eta horrek arazoak eragingo dituela horniduran. Beheko berrian, zurekinek porrot egin du 10.000 euro eman 18 urte betetzen dituztenarentzat egindako proposamenarekin. Eskuineko berrietan, alde batetik 32 urteko Altsasuko bizilagun bat hilda Olatzagutian lanean ari zela. Beste alde batetik, Nasubintzak baliogabetu egin du Maristaseko 32 babes ofizialeko etxebizitzen esleipena. Goiko berrietan, alde batetik, Colin Bing 153 estudio eta suiterekin azpilagaina hegoaldean. Bestetik, Jarleki eta Baketefi Gijongo feten azokara. Azkenik, Salmentek sadarreko ordainketak bizkortzen dituzte. Gara egunkariaren titular nagusian, Galizian aldaketarako baldintzak emanda daude eta Poton erreferentzia da. Galiziak gaur ixten du kanpaina eta honek Ana Poton BNG-ko hautagaia jarri du PPren gehiengo absolutoaren aurrean, benetako alternatiba gisa. Argazki nagusian, pertsona multzo bat Gasteizeko parlamentuan bilduta. Titularrean, Euskal Autonomia Erkidegoko trans legea bozinaren gainean onartua eta gehiengo zabalarekin. Legegiltzaldiko lehen legeak gehiengo zabalarekin onartu zituen atzo Gasteizeko legebiltzarrak. Honako hauek izan ziren. Trans pertsonen aitzatespena, aurrei eta nerabei dagokiena eta lankidetza eta elkartasuna. Hirurek eremu bakoitzeko gizarte eragileen laguntza izan zuten. Honen eskuineko berrietan, Pablo Hasél preso dagoen raperoaren hitzetan, ez dago adierazpen askatasunik antifaxismorako. Erdiko berrietan, alde batetik 32 urteko langile bat hilda Olaztiko zementu fabrikan. Bestetik, milaka nekazarik manifestazioa egin dute Iruñean landaren etorkizunaren alde. Goiko berrian, poliziaren indarkeria salatuko dute Tolosako manifestazioan.
Tolosako inauterietan ertzaintzak karga batean zauritutako gaztearen pronostikoa okertu egin da azken orduetan, eta ez dago argi kaltetutako begiko ikusmena berreskuratuko duen. Berriaren titular nagusian, trans legea aldatu du Eusko Legebiltzarrak, adostasun handiz eta eragileen txalo artean. Trans eta LGTBI eragileek aurrera pausoak ikusi dituzte legean, baina hutsune handi bat ere bai. Ez ditu aintzat hartzen pertsona ez binarioak. Urkulluren azken agintaldian, inoiz baino lege gehiago onartu dituzte, 59 guztira. Askok oposizioak babestuta. Eskuineko argazkian, Guggenheim Museoan neska bat kuadro bati begira. Titularrean, pop artearen bilakaera Guggenheimen. Erdiko titularrean, begian ondorioak izango ditu ertzaintzak zauritutako gazteak. Tolosako inauterietan ertzaintzak jaurtitako foam batek begian jo zuen 16 urteko bilabonatarrak kristalinoa kaltetuta dauka, eta erretina askatuta, haren aitak jakinarazi duenez. Beheko argazkian, Ana Ponton, BNG-ren xuntarako presidentegaia dugu. Honen hitzetan, aldaketarako gogoa dago, eta BNG-rekin bat egingo dute igandean boto emaileek. Honen eskuineko berrietan, alde batetik, EHUko ikasle eta ikertzaileen egoera salatzeko greba egingo dute martxoan. Bestetik, langile bat hilda Cementos Portland enpresan izandako lan istripuan. Bukatzeko, Gorka Erostarbe kazetariaren hitzetan, genero askok kalea galdu dute, baina trikiak mantentzen du. Goiko berrian, atletismoa uztea erabaki du Teresa Erraldonea esi lasterkariak, 29 urterekin. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, patronalaren impunitatea salatu dute sindikatuek, Olaztiko heriotzaren karietara. LAB, CGT, LKN, ESK, Steilas, EHNE eta 3 sindikatuek elkarretaratzea egin dute gaur Altsasun. 32 urteko langile baten heriotza eragin duen Cementos Portland lantegiko istripua salatzeko. Eskuineko berrietan alde batetik Ainhoa Otaegi Orkoiengo euskaltzalearen hitzetan 800 sinadura erregistratuko ditugu parlamentuan euskara bizi nahi dugulako esateko. Bestetik, Julen Garbiria eta Jaume Gelaberteren hitzetan, Joe Sakoren Palestina komikia herri okupatu baten kronika politikoa da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Oiane Mendizabalekin gaude, Arantzadi Zientzia Elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, osongi. Otsailaren 7tik aurrera, Artzizko terma erromatarrak ikusteko musealizazio bat egin duzu, ezta? Hori da. Azkenean, azken 10 urte hauetan, bertan aritu gara lan arkeologikoak egiten, eta pasaden astean aurkeztu genuena izan zen pixka bat lan horren amaiera ja jendeak bisitatu alitzateko termauen aztarnak. Eta hauek noiz aurkitu ziren? Hau guztia abian jarri zen Arantzadi Zientzia Elkarteko kideak hasi zirenean lanean Pirinioetako galtzadaren bila. Galtzada honen ibelbidea lokalizatu zuten 2008 urtetik aintzina, Zangotza ingurutik hasi eta Baxenafarrora arte, Donazarreko ingurura arte, eta beraz eremu horretan miaketa lan horietan Artzibarreko baianan zehar ikusi zuten Artziko jaurerri honen ingurua leku aproposa izan zitekela aztarnategi bat egoteko, eta bertan errepidea eraikitzerakoan egindako lanek azaleratu zituzten material batzuk, eta ari horri tiraka hasi ziren ondoren, miaketa geofisikoak egiten, ikusi zen bazeudela aztarna gehiago, sondeoak, eta azkenik indusketa arkeologikoak.
Eta zer aurkitu zen bertan? Zer aurkitu Bai. zen eta zer egin zenuten horrekin? Lehena agertu ziren aztarnak, esan dudan bezala, izan ziren zeramika zatiak, metalezko zatiak, txamponen bat edo beste, animalia ezurrak, orduan horrek eman zuen lehenengo pista, eta material horiek ikertzearen poderioz, horrengo pausua izan zena zen, miaketa geofisikoak egitea. Hauekin egartziaren zuzendaritzan egin zen prozesua izan zen, bertan makina batzuk pasa ziren, da ikusi zen aztarna hauek bazirela lurrazpian bazeudelako eraikinen aztarnak. Eta orduan ja behin eraikinen plano moduko hori ezagututa, indusketek albidetu dute aztarna horiek azaleratzea eta aztarna horiekin lotuta zoden materialak topatzea, eta material horien ikerketaren bidez ezagutzea bertan zertarako erabili ziren eraikin horiek, nola bizi ziren biztanle hauek, ze garaiari buruz hitz egiten ari geran eta bar. Hori da pixka bat helburua, ez? Bai, azkenean musealizazio honekin edo esan ezagun da azkenetariko etapa eta egin duguna da lortu dugun informazio guzti horrekin aztarna horiek lur gainean egoteko obra bat egin beharra zegoen bai edo bai, ze bestela kontserbazio arazoak egongo ziren, eta interpretazio horiekin eta lortutako informazio guzti horrekin panelak ezarri ditugu jendeak bertara doanean baliabideak izateko, ulertzeko zer diren aztarna horiek, ze funtzio izan zuten, ze material topatu diren harren inguruan, eta hainbat irudi eta rekreazio erakutsi ulertu ahal izateko errazago nolako itxura izango zuten. Eta esan duzu 10 urte egon zaretela ikerketetan, ez? Zer izan da zailena edo nolakoa izan da prozesua? Bueno, azkenean prozesu bakoitzak izan ditu bere erraztasunak eta bere zailtasunak. Zailena, nik uste dut agian abia puntua bera izango zela, hau da leku hori lokalizatzea, eta geofisikoek adibidez asko erraztu zuten erakustea lurra altxagabe lurrazpian zer zegoen. Ondoren arkeologoak jungeranean bagenuelako mapa moduko bat jakiteko eraikinak non zeuden, hau da pixka bat ontzia ondoratzeko flotaren jokua bezala. Osea, itxuitxuan joan beharrean arkeologoak bagenuen pista batzuk jakiteko eraikinak ze itxura zuten, noraino iristen ziren eta horri esker askoz ere errazago planifikatu alditugu kanpainak eta zenba jende beharko dugun lanerako, zenba denbora iraungo dugun, eta bar. Eta alde honetatik baita ere azpimarratu nahiko nuke zailtasuna baino laguntza izan dena, bai Artzibarreko udalaren laguntza prozesu guzti hontan, baita ere Nafar Gobernuarena, baina baita ere bai Artzibarreko eta Euskal Herriko beste txokotatik lanera etorri diren eta laguntzera etorri diren pertsona voluntarioen lana. Beraiek gabe ezin izango genuelako aurkeztu pasaden otsailaren 7an aurkeztu genuena. Eta zerk egiten ditu terma hauek hain bereziak? Bueno, alde batetik esango genuke azkenean galtzada edo Pirineoak zerkatzen zituen bide horren ertzean egoteak erakusten digula galtzada etzela bakarrik bidea. Baizik eta galtzada horren funtzionamendu egokirako ezinbestekoa zela galtzada horretako bidaiariei zerbitzu emango zizkieten azpiegitura batzuk. Bestalde, bertako beste berezitasun bat izango da terma hauen planta edo itxura berbera duten beste batzuk topatu izan zirela hamarkada batzuk lehenago justo Pirineoen bestaldean. Hau da, Donazarren, Donibane Garazitik 5 kilometro eskasera. Orduan, erakusten digu, azken finean, Pirineoen erromatar garaiko azpiegitura hauek eraikitzerakoan modu unitarioan edo bateratuan egin zela hego isurialdean eta ipar isurialdean. Bai, izan zela prozesu oso bat eta ez zela izan zatika gaur egungo mugak zirelako duela 2000 urtekoak bezalakoak izango. Eta noiz egon ziren hauek funtzionamenduan?
Ikusi duguna ikerketen bidez, izan da, segurenik eraikiko zirela duela 2000 urte pasa inguru, hau da, Augustoren agintaldi inguruan edo, eta ez dakigu noiz abandonatuak izan ziren, baino ez ziren 50-60 urte baino gehiago egon funtzionamenduan. Ondoren, abandonatu egiten dira, terma funtzioarekin, baina eraikinak ikusten dugu birmoldatua dela eta baduela beste bigarren fase bat, beste 150 urte inguruz funtzionamenduan egongo dena, izango dena taller metalurgiko batena. Eta nola zen honen funtzionamendua? Suposatzen dut urberoa zegoela, baina nola lortzen zuten hau lurretik edo mekanismoren bat zuten? Bai, azkenean, termak konstruktiboki nahiko eraikin konplexua ziren, zoak esan bezala, termetan beti derrigor, eta ez ere Augustoren agintalditik aurrera, zedelako gune beroak eta gune hotzak. Beraz, gune hotzetan ez zegoen bestelako arazo handirik, ura bertara eramaten zen eta ez zen hain konplexua, baina gela epel edo beroetarako kalefazio sistema bat behar zen. Beraz, kalefazio sistema hau egiten zen gaur egun nahiko modan dagoen zoru radiantearen estilo gixan, hau da, labea komunikaturik zegoen pertsonek zapaltzen zuten lurzoruaren azpiko kamara edo soto txiki batekin, beraz, berotasuna esan ezakegu zorutik barrena transmititzen zen. Eta baita ere paretetatik, eta beraz hortik beroa goruntza joaten zen, eta beroa igortzen zen zoru eta paretetatik. Horri esker ere, normalean piztina edo urberoko iturriak eta bar jartzen ziren labetik alik eta hurbilen, berotasun hori probesteko baita ere ur hori berotu ahal izateko. Eta ondoren erabiltzen zen ur hori guztia, aurkitu ditugu kanalizazio sistemak bideratzen zituztenak gaur egungo Urrobi ibaiaren ingurura. Eta handiak ziren edo nolakoak ziren? Hartziko kasu honetan ez dira bereziki handiak. Esango genuke hain zuzen nahiko txikiak direla, baina egia da badituztela lehen aipatu ditudan ezaugarri guzti horiek, hau da, badu sarbide bat, badu gela hotz bat segurenik aldagela gixera erabiltzen zena, badu beste gela bat epela, kalefaktatua dena, baina labetik urrunen kokaturi dagoelako, berotasun gutxiago izango lukeena, eta azkenik gela nagusia, abside txo bat duena, hori izango zen gela beroa, egongo zela labetik hurbilen egongo zena. Eta badakizue zemotatako jendea joaten zen, publikoak ziren edo norbaiten menpean zeuden edo ez? Seguruenik izango ziren publikoak izan ere lehen esan dudan bezala, galtzadaren ertzean egoteak esan nahi du galtzadarako bidaiarientzako azpiegiturak edo izango zirela. Horrek ez du esan nahi, bertako biztanleek bertara joteko aukera izango ez zutenik. Izan ere, erromatar kulturen edo egunerokotasunean bainuetara jutea edo termetara jutea ezinbesteko edo oso garrantzitsua zen jarduera bat zen. Aldi berean, hau erabiltzen zuen baita ere erromatar inperioak, bertako biztanleak hurbilarazteko eta esan ezagun erromatartze prozesu horretan ere murgildu alizateko. Beraz, pentsatu behar dugu, bertako inguruko biztanleak egunerokotasuna joteko aukera izango zutela, baina baita bidaian zeuden persona horiek garbitu eta erlaxatu eta beste pertsona batzuekin biltzeko lekua izango zela. Eta zer suposatu du aurkikuntza honek zuretzako? Niretzako azkenean, ni 2015 urtean izan nintzen lehen aldiz, voluntario gisa indusketa hortan, garai horretan oraindik sondeo txiki bat irikita zegoen, hau da 4 metro karratu inguru, hastapenetan zegoen prozesu guzti hau, eta proiektua evoluzionatzen joan ahala, nire esan dezakegu karrera profesionala ere
garatzen joan dela, esan dut voluntario gisa hasi nintzela, gero pixkanaka ardurak hartzen joan nintzen, prozesuaren amaieran bertako zuzendaritza izan dut, eta nire doktorego tesiko aztarnategi garrantzitsuenetako bat ere izatera iritsi da. Beraz, bereziki ilusio handia egiten dit, urte hauetan guztietan egin den lana, jendearentzako eskuragarri izatea, jendeak bertan bisitak egiteko aukera izatea eta informazio hori eskuragarri egotea interesa duen edonorentzat. Eta eguneroko lanean, zenbat kide zeudeten hor lanean? Normalean, landa-lana egiten dugu udako kanpainetan, azken urteetan behintzat abuztuan egon izan du gara, 2 aste bete inguru 12-15 bat pertsona. Hala ere, azpimarratu nahiko nuke, landa-lana oso garrantzitsua dela eta askotan dela komunikabideetan gehien agertzen den prozesua, baina bai horren aurretik eta horren ondoren badela beste lan handia baita ere. Hasiera batean, epaimahaiak eskatu, dirua eskuratu, kanpaina guztia antolatu, eta ondoren, eskuratutako material guzti horiek, selkatu, inventariatu, ikertu, txostenak egin, diru justifikazioak, beraz, orotara hori landalanean ibili den jendea, baina askoz ere gehiago parte hartu dut, eta berriro azpimarratu nahiko nuke, haien laguntzari gabe eta babesi gabe, horietako asko bolondrez edo voluntario aritu direlako bertan, ezingo litzatekelako posible izan aurkezpen honetara iristea. Beraz, dirua Zizko udaletik eta Nafarroako gobernutik eskuratzen zenuten? Bai, hori gehien bat kanpainen finantziazio jaren zati handiena, hori Artzibarreko udala eta Nafar gobernutik iritsi zaigu, bai kultura sailetik, baina baita ere aurreko legislaturan zegoen proiektu estrategikoen departamentutik ere, izan ere azken urte hauetan, Artziko inguru honetan birmoldaketa lan asko egiten ari dira, batez ere jauregiaren eta inguruko beste eraikin batzuen birgaitzearekin, eta horrek ahalbidetu duena da azkenan inbertsio batzuk egitea inguruan ere, beraien asmoa delako pixka bat jauregi horren inguruan dagoen ondare hori ikusaraztea, eta gure asmoa da ere etorkizun batean jauregi horretan sortuko den rekurso museografikoetan termei buruzko informazio gehiago aurkeztu ahal izatea. Eta orain, ara gerturatzen diren pertsonek zer aurkituko dute edo zer izango dute ikusgai? Bai, bertara iristen diren pertsonek alde batetik lehenengo ikusiko dutena ziurrenik izango da Artziko jauregiaren parean jarri dugun panela, bertan adierazten dela aztarnategira nola iritsi. Ondoren, baita ere azpimarratu nahiko nuke, 2017 urtetik Artzibarreko udalak ahalegin berezia egin zuela, etengabe aipatu dudan galtzada honen ibilbidea mendiko ibilbide bat bezala seinalizatzen eta markatzen. Beraz, oinez ibilbide guzti hau egin daiteke, Auritzeko herrira arte gaur egun, galtzadaren ibilbidea seinalizatzen duten marka txuri eta moreak jarraituz. Eta behin, galtzadaren ibilbide horretatik eta gaur egungo errepidearen azpitik pasa ondoren, iritsiko dira termen aztarnak dauden lekura, bertan guk topatutako aztarnen izan dezakegu zimentazioa edo ikusteko aukera dago, ondoren barneko geleetan bota da harri txintxar kolore ezberdinetakoa, hau da gela hotzetan aurkituko dute harritxo grisak, gris urdinskak eta kalefazioa zutenetan gorriskak. Eta labea kokatuta zegoen lekua ere seinalizatu dugu teila gorriskekin. Hori dena ahalik eta argien azaltzeko, termen aztarna horien ertzean, baita ere beste panel bat ezarri dugu, nun bertan ere ikusi daiteken ilustrazio bat, eta oraindik informazio gehiago nahi duten pertsonek ere QR-ak eta estekak izango dituzte informazio gehiago sakontzeko horretan. Eta sarrera modu librean izango da, edo ordaindu behar da, geroan norbait egongo da gauza hauek azaltzen, edo bakarrik kartelekin ja argi geratuko da, edo...
Oraingoz behintzat, sarrera irikia eta librea da, edonor edozein momentutan bertara joateko bere kabuz. Gure asmoa bada udalarekin elkarlanean eta baita Nafar gobernuarekin aste santu inguruan bisita gidatu batzuk egitea, iruditzen zaigu garrantzitsua delako gune honen dinamizazioan jarraitzea. Beraz, data horien berri dugunean eta emango dugu. Eta pixka bat hori izango zen asmoa. Lehen esan bezala, jauregiko lanak martxan daude, baina etorkizunean ikusi beharko dugu ea nola dinamizatzen jarraitzen dugun gai guzti hau bertan dauden baliabideak erabilita. Eta azken hau nork kudeatuko du edo norekin jarri zarete? Oraindik egia esateko obra egiten ari dira. Orduan, eta Nafar gobernuko okerrez baldin banago lurralde kohesiorako sariak edo kudeatuko du legislatura honetan, beraz, haien esku dago antolaketa hori guztia martxan jartzea eta gu prest egongo gara kolaboratzeko termen edo aztarnategi erromatarrari dagokion edozein esparrutan. Bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, zerbait utzi dugun? Ez, besterik gabe esango nioke, interesa piztu zaion edonorri, gonbitea luzatzen diogula, bere kabuz joateko, baina bisita gidaturen batean nahi baldin badu, aste santu inguruan, erne egoteko bai Arantzadiko webgunean, baita Artxibarreko udaleko webgunean ere, bertan plazaratuko dugulako, bai euskaraz eta gaztelaniaz egingo ditugun bisiten ordutegiak, eta nik uste hoberena dela bertara joatea eta jendearen iritziak entzutea, eta baita ere esatea guk ikerketa lan horretan jarraituko dugula aztarnategi horri buruzko informazio gehiago eskuratzeko eta orain arte dakiguna osatzen joateko. Primera, Noiane, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta informazio hau partekatzeagatik, eta ea jendea animatzen den? Hori da, mila esker zuei gure proiektuaren berri ematen laguntzeagatik. Ondo segi. Mila esker, aio. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, euria egingo du tarteka, batez ere egunaren lehen partean. Arratsaldeak aurrera egin ahala, atertzera egingo du. Horrekin batera, mendebal ipar-mendebaldeko haizea ahulduz joango da eta ostarteak zabalduko dira. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira, batez ere Kantauri isurialdean. Bihar, larunbata, argitzera egingo du. Goizean goiz behe-lainoa eta hodei multzo batzuk ikusiko ditugu, baina orduak igaro ahala zerua hodei gutxirekin geratuko da, goi hodei batzuekin. Goizaldean euri pitin bat egin dezake ipar ekialdean, baina salbuespena izango da. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsaldean ekialdekoa nagusituko da kostaldean. Temperatura maksimoak ostiralekoekin alderatuz 2-4 gradu altuagoak izango dira. Minimoek aldiz behera egingo dute eta hotz egingo du barnealdean. Baliteke Araba eta Nafarroako txoko batzuetan izotz txikia egitea. Igandean giro argiarekin hasiko dugu eguna. Goi hodei batzuekin eta txoko batzuetan lanbroarekin soilik. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta haize horrek bultzatuta euritara joko du, lehendabizi Kantauri isurialdean eta ondoren gainerako tokietan. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero, eta berriz ere temperatura zeropera jaits liteke Araba eta Nafarroako txoko batzuetan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Joseba Ezeolazarekin gaude, Comisiones Obreras sindikatutik datorrena. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Duela gutxi txosten bat atera duzu, ezta? Eta txosten horren ondorioa izan daiteke emakumeen eta gizonen arteko soldata arrakala 27%
27koa dela. Eta soldata arrakala hau, edo 27 hau, orokorrean da, edo lan berdinagatik horrelako arrakala dago. Ez, orokorrean ematen den errealitate bat da. Errealitate hori, arrazoi askorengatik sortzen da, eta hori aztertu egin du txostena, ez? Egia da, zuk esan duzuna, eta kuantitatiboki ere bai, jendeak barneratzeko, 6.800 euro gutxiago kobratzen duzute emakume langileak gizonak baino, ez, konparatuz. Hori urtean, eh? Urtean zehar, bai, urtean zehar. Eta arrazoiak asko dira, eta gero uste duzu sakonduko dugula, ez? Baina lan berbera egiteagatik normalean berdin kobratzen da. Non sortzen da ezberdintasun hori plusak kobratzen direnean, edo haurdun dagoenean emakumea, edo behin-behinekotasuna gehiago pairatzen duzutelako, edo baita ere zaintza lanak gehiago egiten duzutelako, orduan etxean lan egiten duzute eta ez enpresa batean, edota jornada partzialak gehiago egiten duzutelako gizonek konparatzen baldin badute. Eta plus horiek zeintzuk izan daitezke? Bueno, plus horiek askotan esaten dugu eta txosten honetan aztertu izan dugu, nolait ere patriarkatuaren isla da, ez? Adibidez, enpresa batean gauetan lana egiten baldin baduzu, plus bat daukazu. Nork egiten du lan gauetan, normalean gizonak. Zergatik, zaintza lanak, hau da, seme-alabekin edo gurasoekin geratzen dena emakumea delako. Orduntzuk, plus horiek horrela baloratzen baldin badituzu, gizonek egiten dituzten ordutegiak gehiago ordaintzen baldin baduzute, orduan genero arrakala hori zabaltzen da, ez? Edo adibidez, asteburuetan lan egiten baldin baduzu, plus bat kobratzen duzu. Nork egiten du lan asteburuetan? Gizonak. Zergatik, emakumeak zaintzen ari direlako seme-alabak edo zaintzen ari direlako gurasoak, menpekotasuna duten gurasoak. Hortan, plus horietan eratzen da arrakala handiena. Edo adibidez, plus bat kobratzen duzu, ez dakit, lan batean indartsua izateagatik, edo zure aktibitatea oso askar egiteagatik. Hori gizonak egiten dituzte, baina adibidez, plus horiek normalean ez dute baloratzen, ez dakit, antolakuntza, ez? Lan batean antolakuntza izatea, edo inteligentzia emozionala izatea, edo adibidez, talde lan ona egitea, ez dira existitzen plus horiek, ez? Orduan, agertzen diren plusak normalean, lan munduan, patriarkalaren isla da, ez? Gizonek kobratzen dute gehiago, zeren gizonek duten ezaugarriak neurtzen direlako eta horiek pagatzen direlako, ez? Horregatik plusen kontu hau, ez? Eta hau gertatzen da, orokorrean sektore guztietan, edo badaude sektore konkretu batzuk gehiago nabaritzen direnak edo? Bai, hori da txostenan eta modu tekniko batean deitzen diogu segregazio okupazionala, hau da. Lehenik eta behin emakumeek zerbitzu sektorean lan egiten dute, eta gizonek batez ere industrian. Zerbitzu sektoreak soldata gutxiago dute industriarekin konparatuz. Industrian, bataz beste, 32.000 euro kobratzen da urtean zehar, eta zerbitzuetan 26.000.
emakumeak zerbitzuetan lan egiten baldin dute, ja hor ezberdintasun bat sartzen da, ez? Bueno, hori da, adibidez, arrakala hori esplikatzen duen, nolabait ere, fenomeno sozial argi bat, ez? Eta zuk uste duzu, zerbitzu sektorean gutxiago kobratzen dela, justo emakumeak egiten dutelako, edo kasualitatea da, edo... Ez, kasualitatea ez. Nik uste dut, zerbitzuetan lanaldi prekarizatuenak daude. Adibidez, bataz bestekoa, behin-behinekotasuna, temporalitatea, zerbitzuetan ematen da gehien, ez industrian. Esan dudan bezala, jornada partzialak gehien zerbitzuetan ematen da. Hau da, dendetan, ostalaritzan, horrelako zerbitzuak oso prekarioak dira. Horregatik, kasu horietan, soldatak gutxiagoa oso bajoak dira, prekarietatea altua delako. Kasu horietan, emakumeak dira, ostalaritzan eta dendetan edo komertzioan hor lan egiten dutenak. Guk txostera esaten dugu industrian emakume gehiago lan egiteko plan bat aurkeztu egin behar dela Nafarroako gobernutik, baina hori ere Volkswagenen adibidez emakume gehiago kontratatzeko. Eta soldata arrakala hau, Nafarroan gertatzen den gauza bat da, edo orokorrean estatu mailan? Bueno, galdera oso interesgarria da, zergatik mundu guztian gertatzen da arrakala hau, baina batez ere Nafarroan ematen da. Gu gara, Espainiako beste erkidego batzuekin konparatuz, gure soldata arrakala handiena da. Espainiarekin konparatuz handiena. Eta horiek, noretere, erantzun asko ditu, ez? Alde batetik, emakume langileak 5 motatako ezberdintasunak pairatzen dituzue. Alde batetik, langabezi gehiago daukazute. Bestetik, behin-behinekotasun handiagoa daukazute. Bestetik, lanordu partzial edo lanaldi partzial handiagoa daukazute. Eta bestetik soldata gutxiago daukazute, ordun zer gertatzen da? Pentsioa ere bai bajuagoa dela. Ordun 5 motatako ezberdintasun pairatzen duzute zuen kontra. Zergatik gertatzen da batez ere Nafarroan hau? Bueno, industria gehiago dagoelako, ordun hor gizonek industrian daudenez, eta industria oso altua denez Nafarroan, gizonezkoen soldata ere bai oso altua da. Orduan, emakumeen soldata hemen baldin badago eta hemen industriarena, ezberdintasuna altua delako. Baina, bestetik ere bai, hemen Nafarroan batez ere genero arrakala hori edo soldata arrakala hori gertatzen da, menpekotasunaren legea nola aplikatzen den ikusita. Etxean zaintza lanetan geratzen direnek emakumeak dira. Hemen Nafarroan 62% zaintze lana egiten dituztenak emakumeak dira. Hori ere bai, soldata ezberdintasun hori areagotu eta zabaltzen du. Horregatik hemen bataz besteko hori oso altua da. Eta aldaketarik nabaritu eginda azken aldian, edo berdintxu jarraitzen du egoera? Bai, atzo egin genuen prentsa horrekoa eta hau galdetzen zuten ia kazetari guztiek. Egia da, 2022an aprobatu izan zen lan erreformaren ostean, egoera orokorra asko aldatu da modu on batean. Behin-behinekotasuna bera joan da, soldatak gora joan dira. Baina, klaro, soldatak gizonezkoentzako ere bai hobetu egin dira, baita ere emakumeentzako. Baina, beraien arteko ezberdintasuna mantendu da, baina emakumeen soldatak gora egin dira eta gizonezkoenak ere bai. Orduan, egoera ona bat daukagu, baina ezberdintasuna mantendu egin da. Eta zergatik uste duzu, zenbat faktore daude emakume batek
lanari egiteari usteko edo bere soldata ezakit partziala, lanaldi partziala aukeratzeko. Zergatik uste duzu emakumeak bakarrik egiten dutela hori edo gehienetan? Claro, hor bi arazo daude, ez? Batetik arazo estruktural bat, ez? Generoen arteko ezberdintasun bat, ez? Tamalgarria dena. Eta lehen esan dizut, ez? Zaintza lanak lan femenino bat da. Eta hori egiten du, adibidez, langile inaktiboak gehienak emakumeak izatea. Langile inaktiboak esan nahi du ez duzula paroa kobratzen eta ez zarela beste lan bat bilatzen. Zure etxean ari zarela. Horiek, esan dudan bezala, lanean geratzen direnek 72% emakumeak dira. Orduan ja hor, daukazu ezberdintasun ikaragarria eta estrukturala. Gure arteko rolak, maskulinitatea eta emakumeen arteko rolak ez ditugu apurtzen ari. Eta hori apurtu egin behar dugu, ez? Eta hori apurtzeko guretzako oinarrizko gauza bat da. Zerbitzu publikoak indartu egin behar dira. Ez bakarrik 0-3 arteko haur eskolak musutruk edo doainik egitea, baizik eta baita ere zahar etxeen sistema hori indartu egin behar dugu. Bestenaz, zaintza lanak berriz ere emakumeen zama bat izan behar delako etorkizunera begira. Orduan, zerbitzu publiko horiek indartzen baldin baditugu, hau da, zaintza lan horiek estatua edo gobernuaren ardura baldin badira, emakumeak lan mundura bueltatuko dira. Baina zaintza lana oraindikan leku pribatu batean eta leku feminizatu batean paratzen da. Horregatik, gauz horiek apurtu egin behar ditugu, ezberdintasunak ere hobetzeko edo apurtzeko. Baina klabea, generoen arteko arrakala eta Komisio Soberasen txostena, nik egindako txostena ulertzeko, da zaintza lanak. Ni uste dut, hau da estrukturalki ezberdintasun gehien sortzen duena. Horregatik, langabezi gehiago dago emakumeen artean, horregatik lanaldi partziala gehiago, hau da, emakume askok Nafarroan adibidez esate dute, goizeetan nire aita, menpekotasuna duen aita edo menpekotasuna duen ama zaintzen dut eta arratsaldean lan egiten dut. Edo haur bat izan dut, seme bat izan dut, etxean geratuko naiz. Hori, nik uste dut, ezberdintasunaren gakoa hori da, zaintza lanak oraindikan emakumezkoen lan bat dela. Eta lan egiten ez duten emakume hauek, zuen txostenean, estatistika hau egiteko kontuan hartu dituzue? Bai, claro. 27 horretan kontuan hartuko. Ez, claro, soldataren arrakala aztertzeko bakarrik emakume aktiboak kontatzen dira, hau da, soldata jasotzen dutenak. Eta horregatik, lehen galderari buelta ematez, esan dudan bezala, arrakala hori, lehenik eta behin, emakumeak zerbitzuetan eta ez industrian lan egiten baldin badute, soldata gutxiago jasotzen dute. Plusaren kontua hori hor dago. Baina baita ere, kristalesko zorua, erdera esaten den bezala, techo de kristal, hori sekulako eragina dauka arrakala horietan. Adibidez, nagusiak, enpresen nagusiak, normalean gizonak dira. Norit ere, zuzendari komisioetan, normalean gizonak daude, ez emakumeak, bankuetan ikusten da asko, Consejo de Administrazio horietan, iaia gehienak gizonezkoak dira. Hori da, baita ere, sexu arrakala hori esplikatzen duen arrazoi bat, techo de kristal esaten den bezala edo kristalesko zorua. Hau da, emakumeek soldata igotzeko
eta zuen lan posizioa nolait ere eskalatzeko, nolait ere dificultade gehiago dituzue gizonakin konparatuz. Eta gero ere, zaintza lanetara bideratuak dauden pertsonak, esan nahi dut, kobratu gabe, ere horrek suposatzen du bira bat egitea, eta azkenean bere bikotearekiko menpekotasuna ere izatea, ez? Claro. Bai, betu, beste gauz bat komentatu dizut, askotan, genero violentzia aztertzen dugunean, eta zergatik kasu askotan emakume maltratatuak zergatik ez dute denuntzia jartzen, zergatik ez dute poliziara jotzen, hau da erantzun bat, menpekotasun ekonomikoa dagoelako, eta emakume askok nolait ere bere buruan aztertzen dute, hori, poliziera jotzen balin badut, kasu hau esplikatzera, nola bizi behar dut, zer nolako dirua izan behar dudan, menpekotasun ekonomikoa sekulako eragina dauka, adibidez, genero violentzan. Bueno, hau gertatzen da askotan, eta batez ere Nafarroan, zeren gizonen soldata oso handia da. Beste erkidego batzuekin konparatuz, Nafarroan soldata oso handiak daude. Orduan, etxe batean edo familia batean norbait lana utzi behar baldin badu, soldata txikiena uzten du lan egiten. Emakumea denez, emakumea uzten du. Baina hori, nolait ere, zuk esaten duzun bezala, rotondan bira ematea bezala da, Karo, gizonen soldata oso aldia baldin bada, emakumea da, semea dutenean, nolait ere lana uzten duena. Orduan ezberdintasuna handitzen da. Hori da, nolait ere, rotonda hori apurtu behar dugu. Horregatik esaten dut, zaintza lanen ardura publikoa izan behar dela, eta nolait ere zaintza lan sistema publiko oso ona izan behar da, eta oso etorkizunera begira, horretarako, baina ez bakarrik semeak, batez ere menpekotasuna duten zure aita edo zure ama zaindu behar baldin baduzu, hobe da zahar etxe bat edo zahar gune publiko batera eramatea, eta ez zu etxean geratu zaintza lan horiek egitera. Horregatik, sistema publiko sozial hori hain garrantzitsua da, ezberdintasun guztiekin amaitzeko, ez bakarrik genero ezberdintasunekin amaitzeko, baizik eta baita ere klase ezberdintasunekin amaitzeko, baina kontu honetan, kasu honetan, emakumeen ezberdintasunekin amaitzeko sistema publiko horiek oso garrantzitsuak dira. Gainera, ez da bakarrik momentuko egoera bat, edo ze gero etorkizunerako ere, pentsioak ez dute izango, ez? Eta luzatzen da menpekotasun hori, eta egoera txarra hau, ere luzatuko da etorkizunerak. Beitu, pentsioak aintzat hartuz, emakumeak 612 euro gutxiago kobratzen dute gizonekin konparatuz. Ikaragarria da, 612 euro hilabetero. Kantidade edo, kopuru oso handia, Hori zergatik gertatzen da, esan dugun bezala, behin-behinekotasun handiagoa duzutelako, batez ere partzialtasuna gehiago pairatzen duzutelako, baina baita ere kotizazio karrera hori edo kotizazio bide hori nolait ere eten egiten delako emakumen kasuetan, ama zarenean edo zaintza lanak egiten dituzunean. Guk aztertu egin dugu txosten hori, batez ere 50 urteko emakumeen kasuetan ezberdintasun hori areagotzen da. Zer adin da hori 50? Justo semeak daudenean, edo aitak ja eta amak ja adintsuak direnean. Hau da, zaintza lanak beharrezkoak egiten direnean,
berrogeita 10 urteetan, da ezberdintasun gehiago areagotzen den momentuan. Gu ere bai, lehenbizikoz gainera, aztertu egin dugu zer nolako eskubideak edo zer nolako lan bizitza duten 64 urteko emakumeek, ez? Zer nolako egoera dute horrelako urteak, ez? Zergatik erabaki dugu urte adin edo epe hori, justo jubilatu baino lehen aztertu egin dugu zer nolako egoera dauden, ez? Eta ikusi dugu partzialtasuna ikaragarri biderkatzen dela, ikaragarri, justo pentsioa kobratu behar duzunean, partzialtasuna asko biderkatzen dela, eta gainera, aztertu egin dugu zergatik. Galdetu egin diegu emakumei zergatik hartu duten noretere partzialtasun jornada hori, edo lanordu hori. 18%an esan dute, emakumeek esan dute, zaintza lanengatik hartu dutela lanordu partziala. Baina 40% esan dute ez dutelako lanordu kompletoa edo eguneroko lanordua ez dutelako posibilitatea izan hori hartzeko. Osea, noretere lanordu partzial hori derrigorrez hartu izan dute, enpresa derrigorrez esan dietelako. Hori esaten da parcialidad no deseada, deitzen da gazteleraz. Orduan hori detektatu egin dugu. 40%an partzialtasun ez erabakia edo no deseada da horren gibelean daudenean. Horregatik, pentsioak ere asko ezberdintasun ikaragarriak sortzen dute pentsioak kobratzeko momentuan edo gunean. Eta txosten hau egin ahal izateko, nondik atera duzue informazioa edo? Denbora asko egon gara hor jotake hori aztertzen. Noritere gure iturriak 2 batez ere izan dira, 3 batez ere izan dira. INE edo Espainiako Estatistika Institutua, hor datu guztiak hor daude, baina ongi aztertu behar dira, eta ongi bilatu egin behar dira. Nafarroako Estatistika Institutua ere bai hor datu asko eman digu, eta gero ere sexu arrakala edo plusen arteko analisia egiteko emakumeekin ere egon gara. Bilerak egin ditugu eta soziologian esaten den bezala partaide edo parte hartzeko talde kualitatiboak eratu egin ditugu. Hor, eztabaida egiteko eta bere esperientzia hor agertzeko. Eta askotan agertzen ziren horrelako esperientziak. Emakume askok esan dute nire enpresaetan plusak daude, baina gizonezkoen ezaugarriak nola ditere ezaugarri horiek premiatzen dituzte, hori, lanorduak gauean izatea, edo asteburuan izatea, edo indar gehiago izatea. Eta ez, hori, inteligentzia emozionala, edo enpresan ambiente ona eratzea, edo lantalde ona egitea, edo antolakuntza klabeak izatea. Hori, keja oso normala eta askotan agertzen den azterketa edo analisia hori izan da. Aipatu duzu, egoera honi buelta edo emateko, azkenean zerbitzu publikoak areagotu behar direla, eta baina guk herritar moduan zer egin dezakegu honen aurka borrokatzeko edo? Ni uste dut gizonek daukagu ardura bikoitza, eta ni uste dut hau gure agenda politikoan, baina baita ere agenda pertsonalan barneratu egin behar dugu, ez modu individual batean, bakarrik, baizik eta bai sindikatu bezala. Nik uste dut hitzarmen kolektiboak sinatzen ditugunean, enpresetan sinatzen ditugunean eta sektoreetan sinatzen ditugunean, berdintasunaren aldeko planak
esarri egin behar ditugu enpresetan. Ja, lege bat dago hori ere bermatzen duena, baina guk derrigorrez enpresariei inposatu egin behar diegu negoziaketak egiten ditugunean berdintasun plan horiek egitea. Plan horiek legeak esaten du adibidez auditoria salarial bat edo soldatako auditoria bat egin behar dela. Egiten baldin baditugu auditoria horiek plusen arazoa agertuko da. Eta hori agertzen baldin bada, zuzendu ahal dugu edo bideratu ahal ditugu agertzen diren arazoak. Horregatik, nik uste dut gizonek horrelako arazoak ikusten ditugunean eta sindikatuak horrelako arazoak ikusten ditugunean, nolait ere gure ahotsa ere hor plazaratu egin behar dugu. Eta bestetik ere bai, gure familien arteko rolak ere aldatu egin behar ditugu, esan dudan bezala, zaintza lanak eta horiek aldatu egin behar ditugu. Hor, aldaketa oso ona eginda orain, aita baldin batzara edo ama baldin batzara, maternitate eta guraso permiso berdinak dituzu. Orain, 20 aste dituzu semea zaintzeko. Hori, gizonen rola ere aldatzen ari da. Gizonei behartu egiten gaitu lege horiek, permiso horiek hartzeko. Eta gure seme alabak zaintzeko. Gauza horiek ere bai, ez bakarrik lege batengatik, baizik eta gure rolengatik, baina ere bai gure kontzientziarengatik, gure baloreengatik, nik uste dut ere aldatu ahal dugula gauza asko gauza horiek aitzak hartuz, ez? Eta uste duzu Nafarroan orokorrean kontzientzia dagoela honen inguruan? Bueno, ni uste dut, orain dela 2 aste Espainian agertu zen enkesta bat, ez dakit, alarma guztiak piztu egin zituen enkesta bat, eta ora agertzen zen enkestatuen gizonen 43ak esaten zuela feminismoak gehiegikeriak aldarrikatu egin dituela, ez? Eta jende guztiak, zenbaki horrekin geratu zen, ez? Jode, oso handia delako, ez? Eta alarma, gizon askok edo gehiegi uste dute feminismoak gehiegikeriak aldarrikatzen dituela, ez? Baina, ni buelta eman nahi diot, ez? Hau da, gizonezkoen 53ak feminismoaren alde dagoela, ez? Buelta positiboa eman diogu, ez? Eta ni uste dut, nik nire aitonarekin konparatuz eta nire aitarekin konparatuz, hori ni uste dut berdintasunaren gaia asko barneratu dugula, ez? Eta ez esan, zur bezalako belaunaldian dauden gizon asko, ez? Nik uste dut normaltasunez hartzen dugula eta hartzen dutela berdintasunen gauza, ni orain dela 20 urte edo gehiago 25 urte martxoaren 8 aldeko, emakumeen aldeko manifestaldietara joaten naizela, eta nik aldaketa ikaragarria ikusi dut hor belaunaldien aldaketa, ez? Orain, jende gazte ikaragarri etortzen da manifestazio horretara, ez? Nik uste dut hor berdintasunaren gaiak, ez dakit, barneratzeko gizon gazteak eta emakume gazteak noriteren normaltasunez ikusten duzute, ez? Eta ni hortan oso positiboa naiz eta nik uste dut gizarteak aldatzen ari dela, kostatuko zaigula, baina nik uste dut gizarteak aldatzen ari dela, eta nik uste dut naiz UPN-ek edo naiz Voxen agenda atera, nik uste dut badaudela aldaketa batzuk ezin direla aldatu edo ezin direla bertan bera utzi, ez?
nik uste dut gizarte guztiak edo jendarte guztiak ja barneratu egin ditugulako, ez? Bueno, ere hezkuntza planak hor eragin handia izaten ari du oraindik, eta, bueno, gero pertsona horiek handitzerakoan nabarituko da ere. Claro, eta ez bakarrik genero kontuan, ez? Adibidez, LGTBI plus kolektiboarekin, ni uste dut egoera asko aldatu dela, positiboa dela gainera, aldaketa guzti horiek, eta zuk esan dutzun bezala, hezkuntza da oinarrizko gauza bat, gauza horiek normalizatu izateko, eta berdintasuna, nik beti esaten dut, askotan institutuera joaten naiz hitzaldiak ematera, eta nik esaten diet askotan berdintasunaren aldeko agenteak izan behar direla, ez? Eta hori zer esan nahi du? Adibidez, gizonek WhatsApparen bidez kartel bat jasotzen dugula sexista dena, ez? Edo emakume biluzik bat agertzen denean, guk, nolaitere, gure ardura da, gure kuadrilari esateko ez bidali horrelako kartelak mesedez. Niri ez. Hori, ardura hori gizonezkoen ardura bat da. Eta nik uste dut horrelagatik berdintasunaren aldeko agenteak izan behar garela. Ez bakarrik emakumeak, baizik eta guk ere bai horrelako eguneroko gauz horietan plusak pagatzen direnean, baina baita ere horrelako kartela jasotzen ditugunean edo txistea jasotzen ditugunean, gu ere esan behar dugu niri ez bidali horrelakoak, ez? Niri ez bidali horrelako bideoak edo horrelako txisteak edo horrelako kartelak. Nik ez dut horrelako gizona izan nahi. Eta gure txostena mundu laboralari begiratzen zion, baina nolaitere lerro artean horrelako hausnarketak ere eta horrelako proposamenak egiten genituen, ez? Sexu arrakala soldatan, pentsioan edo behin-behinekotasunan horri begiratu egin behar diogula, baina gure egunerakotasunan langile bezala ere bai, hori nolaitere zuzendu ahal dugula eta behar dugula. Azkenean dena lotuta dago, ez? Claro, batetik tiratzen duzu eta azkenean bukatzen duzu. Bai, zergatik enpresario bat matxista da. Zergatik emakume bati administratibo lanetan jartzen dio, eta gizon bati noraitere tailerraren enkargatua bezala. Hori bere buruan dago, eta hori noraitere desmontatu egin behar dugu, ez? Zergatik sekretaria emakumea da, eta ez gizona. Eta ez, horrelako kodigoak oraindikan oso barneratuta daude mundu enpresarialan, ez? Orduan, nik uste dut kodigo horiek apurtu egin behar ditugula, ez? Bai, bueno, ere prozesu bat da, ez? Bai. Eta azkenean, gutxinaka aldatzen joan bada. Luzerako dugun prozesu bat, ez? Bueno, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun. Ez, osongi, primeran. Bale, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zuen txosten interesgarria eta larria gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuri bezala, zuri beti bezala. Ondo segi, Joseba. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, asteburu oso ona pasa eta astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.